Konfigurazioa zuzen egiteko, pantailaren goialdean R baten ordez, G edo H agertu arte itxaron behar duzu. Luze jo dezake, ez etxi. Google kontu bat instalatzen hasiko gara. Horretarako sakatu Google eta gero siguiente. Lehendik kontu bat ez baduzu, krear sakatuta kontu bat konfiguratu ahal izango duzu. Lehendik kontua baduzu ordea, acceder sakatu beharko duzu. Orain kontuaren datuak eta pasahitza sartu behar dituzu eta enter sakatu behar duzu. Kontua automatikoki konfiguratuko da. Ondoren, euskaltel.net kontua konfiguratuko dugu. Horretarako sakatu otra cuenta de correo, sartu zure kontuaren datuak eta pasahitza, eta oraingo honetan, enter sakatu beharrean, sakatu configuración manual. Orain, servidor pop sakatu behar duzu. Zabatu idatzita dagoena eta idatzi popiru.live.com. Gero, atzera egin, eta segurtasun motan SSL hautatu behar da. Orain sakatu siguiente eta kontua konfiguratu egingo da. Hurrengo urratsa posta bidaltzeko zerbitzariaren datuak sartzea da. Sakatu SMTP zerbitzaria eta idatzi smtp.live.com. Segurtasunean, hautatu TLS. Atakan, 5-8-7 idatzi behar duzu. Siguiente sakatu ondoren, kontua konfiguratu egingo da.